Egipto. Antzinako Egiptoko kulturetaz aritzen garenean, normalean 4 edo 5 hitzetara mugatzen gera. Piramideak, momiak, hieroglifikoak, faraoiak eta Nilo ibaia. Ia beti Egiptoar herritarrak hazten. Hala ere, Egipto antzineko herritarrak, gizon eta emakume anonim horiek, bere lana eta esfortzuari esker, lur emankor horretan munduan izan den zibilizaziorik garrantzitsuenetariko bat aurrera eraman zutenak izan ziren. Nilo ibaia da gure protagonista. Nilo ibaia munduko bigarren ibairik luzeena da, 6.976 kilometro ditu. Nilo ibaiak Sahara besertoa zeharkatzen du. Bere urek lurra arnaltzen dute eta ibaiak sortzen duen harana izakia finkatzeko leku egokia da. Nilo baiara 5 eta 20 kilometro arteko lurzati bat da, eta kanpoaldera itxita dago, bialdetara besertua baitu, oasi luze bat dirudi. Ingurune fisiko horretan, Egiptoko zibilizazioa sortu zen, historiako luzenetariko bat 5.000 urte hartzen baititu historian. Faraoiek Api deitzen zuten. Herodotoren esanetan, Egipto Nilo ibaiaren dohaina da. Goazen gizartea aztertzea. Hona hemen Egiptoko gizarte piramidea. Goian, kupulan, faraoia eta familia. Ondoren, nobleak, goi funtzionarioak eta paisa nagusiak. Eskalafoi baxuagoan, apaisak eta funtzionarioak, hauen artean eskribak. Ondoren, soldaduak ditugu. Eta azkenik, nekazariak, merkatariak, artisauak eta esklaboak. Esklaboetaz ere hitz egingo dugu. Faraoia. Faraoien boterea izugarria zen. Apaiz nagusia zen, legegilea, armabaren gidari nagusia, herriaren jabea eta Ra jainkoaren semea. Faraoi asko egon dira historian, hona hemen esanguratsuenak: Narmer, lehen faraoia, Keops, Kefren, Mizerinos, Hatshepsut, lehen emakume faraoia, Akenaton, faraoi eregea, Tutankamon, behar bada ospetsuena, eta Ramses bigarrena, faraoi konkistatzailea. Nobleak eta goi funtzionarioak, haien artean bizirrak, lurraldea administratzen zuten, nekazarien lan antolatzen zuten zibilizazioaren martxa mantenduz. Apaiz nagusiak, ondasunen administrariak, kultuaren arduradun nagusiak. Ondoren soldaduak ditugu, oso eragin txikia izan zuten. Armadako kideak, zergarik ez zuten ordaintzen, eta aitetik semetara kargua pasatzen zen. Apaizak, otoitz eta kultu arduradunak. Hauek eskon zitezkeen eta bizitza familiarra eraman ere. Funtzionaren artean eskribak ditugu, faraoi edo apaiz nagusien aginduen transmititzaileak. Eskontzak eta testamentuak kudeatzen zituztenak. Gero nekazariak. Lurra landu, usta jaso eta ogia prestatzen zuten. Abereak zaintzen zituzten. Ia zerga guztiak ordaintzen zituzten. Gizarte talderik garrantzitsuena dela esan genezake. Artisauak. Gehienak ondo baloratuak zeuden. Lan bikainak egin zituzten. Merkatariak. Produktuak trukatzen zituzten. Bertakoak barruko merkataritza eramaten zuten aurrera. Eta esklaboak. Mito batzukin igual puskatu behar da. Oso esklabo gutxi zeuden. Esklabo baino morroiak ziren. Eskubiderik ez zituzten, eta garbi dago ez zituztela piramiderik egin. Ekonomia.
oinarria nekazaritza izan zen. Garia, garagarra, lioa, oliba, matza, pikoa lantzen zituzten. Abeltzaintza, behiazinda batez ere, oso paroa zen. Nekazaritza garrantzitsua izan arren, beste jarduera ekonomiko osagarri batzuk ere bazeuden. Ehiza, arrantza, abeltzaintza, zeramika, metalurgia, ehungintza eta meatzaritza. Bi merkataritza mota zeuden. Barruko merkatariak, Nilotik Egiptoarrek egindakoa, eta kanpotuko merkataritza, itsasoan zehar egindakoa, Feniziarrek egiten zutena. Artea. Arteari dagokionez, hemen ditugu Gisako Esfinge eta piramideak, Sakarako piramidea, Karnakeko tenploa, Hatshepsuten tenploa, eta Abu Simbel. Hau izan ziren importanteenak.